Erakundeek egin dezakete zerbait, hori pixkat mobilizatzeko, azkartzeko? Bueno, ba, hor gabiltza, ez da erraza, ze juridikoki badakizu zelako arazoak dauden, baina horretaz aparte nik uste dut badagoela aldatu beharreko beste zerbait, direla balioak, ez? Barruan ditugun aurreiritzi eta ideiak. Horrek aldatzen baditugu, ziur horrelako jarrerak, horrelako bueno, ba, egoerak aldatzeko gai izango gara, ez? Osea, ezin dugu uste dut dana utzi legeen esku, oso garrantzitsuak dira legeak tresna bezala, berdintasuna lortzeko eta bai. Frogatu da, baina gero norberak ere, bueno, ba, bere inguruan pausak eman behar ditu, ez? Eta jarrera aldatzea, eta balioak aldatzea, eta aurreiritzi horiek aldatzea, ba, guztiz beharrezkoa da.